Gaur bigarren egune dugu, atzo egun sendoa izan zen, da ez dakit zelan egin duzuen lo. Behar bada igual gauza batzuk mobiduko ziren, ez? Hor barruen, lendik behigual behar bada mobidute guazanak. Bueno, nik uste dut oso ondo joan zala, sano ondo joan zala atzoko gune. Da espero dugu benetan gerbe horrelako sentsazioak eta zuen gandik ba, atzo hartzen genduen hori hartzen jarraitzi, ez? Komunikatzie, zozer bada partekatzie da. Da guk hori da hain zuzen ere nahi duguna. Eta hori da hain zuzen ere behar duguna gizarte moduan gai honen inguruan ba, aurrera pausoak egiteko, urratsak egiten jarraitzeko, partekatzea begirada bat, partekatzea hizkuntza bat, eta pentsatu zelako efektu aldagai biderkatzailea izan izango denuken gutariko bakoitzak gure inguruan, kuadrillan, familian, lagun artean, gure egitura komunitario horretan, honen inguruan hitz egingo balu, ondo hitz egingo balu. Bederatziren bagaude hemen, ba hasi biderkak eta egiten. Hori da behar duguna, eh? Laba izetara, eman da zabalzazu. Bigarren egune, gogoratu bizikasi.euskadi.eusen izango duzuela bi egun nauetan, bueno, ekoiztutako guztia, eh? Bai, bera PPT-ak eta grabatzen ari garen einean, ba, bueno, ba, behin editatuta eta txukundute, ba, eskuragarri jarriko deutzuegu, ba, etekina atera dizei zuen horri. Eta ez zue bakarrik, gogoratu bizikasi.euskadi.eus horrialde hori unibertsala dela. Musutruk dela, eta hori importantea da, musutruk dago eskuragarri ororentzat, pertsona ororentzat, denontzat, bale? Bueno, joango naiz subilan bat egiten, atzo esan genduzan pilo bagauza, agertu ziren idea, kontzeptu, hemen daudenak badira, baina normala denez, ba, ez dira danak egongo. Orden gonbite egiten dutzuet, ba bueno, zuek gehitzen joatea hartutako apuntoietatik abiatuz, ba zuek be nik hemen aurkeztuko dutzuetan zerrenda txikitxo hau hornitzen, zuena egiten. Bai? Ainguratzen diren einean entzundakoak eta gureak egiten ditugunean ja ez dira inorenak berba hoiek. Gureak baizik ikasketa esanguratsuaren ez dakit, ez magia. Ia posible den. Jonek atzo esaten eban, azizaneko kategoriko, eta eskartzen jako hori, esanez, jokabide suizida, tendentzia suizida, suizidoa bera ez dela gaixotasun bat. Da hori oso importantea da barneratzea. Ze jente pilo batek oraindik ulertzen du hori gaixotasun bat dela. Ikuskera biomeriko utxal utx batetik ondorioztatutako begirada horren aurrean, begirada zabalagoa, multifaktoriala eta sistemikoa, ekologikoa da guk nolabait edatu behar duguna. Hori da inzuzen ere, prestakuntza honen egiteko eta helburu nagusietariko bat. Jokabide suizida pertsonak ingurune zehatz baten, sentitzen, pentsatzen eta jokatzeko era duenaren prozesu bat da. Prozesu dinamikoa da. Era bat dinamikoa. Dinamikoa denean paradogikoa dena. Eta horretaz ere atzo konturatu ginen, bai Alexek zein Jonek, aipatu izan, ba, zituzten zeinbait alderdieri so eginez. Zer gertatuko da?
behar bada guk horri erreparatzeko ditugun tresnak, ditugun baliabideak estatikoak izango direla. Hor daukagu erronka. Prozesu dinamiko baten aurrean, baina behar bada tresnak estatikoak izango ditugu. Hor dago gure irakasle zena, gure begirada, gure ezagutza. Zelan hurbiltzen gatzaizkion, ikaslei nola begiratzen ditugun, zer gertatzen dan. Testu inguru hori, zuek ezagutzen duzue. Testu inguruaren garrantzia, era batekoa da, eskuartze egoki bat, doitua eta eraginkorra izan zitekena, burutu alizateko. Jokabide suizia pertsonak ingurune zehatz baten, sentitzen, pentsatzen eta jokatzeko era duenaren prozesu bat da. Prozesu dinamikoa da. Era bat dinamikoa. Dinamikoa denean paradogikoa dena. Eta horretaz ere atzo konturatu ginen, bai Alexek zein Jonek aipatu izan, ba, zituzten zenbait alderdieri so eginez. Ze gertatuko da? Behar bada guk horri erreparatzeko ditugun tresnak, ditugun baliabideak estatikoak izango direla. Hor daukagu erronka. Prozesu dinamiko baten aurrean, baina behar bada tresnak estatikoak izango ditugu. Hor dago gure irakasle zena, gure begirada, gure ezagutza. Zelan hurbiltzen gatzaizkion, ikaslei nola begiratzen ditugun, zer gertatzen dan. Testu inguru hori, zuek ezagutzen duzue. Testu inguruaren garrantzia, era batekoa da, eskuartze egoki bat, doitua eta eraginkorra izan zitekena, burutu alizateko. Komentatu eban, Jonek, kontinun baten baitan ematen den tendentzia, joan etorrian ibili aldena pertsona bat horretan, ez? Ambivalentzia terminoa ere agertzen zen, ez? Nora lotu, erizotzara edo bizitzara, nora lotu. Kontinun horretan ematen den enean, horrek izugarrizkoa bantalla ematen digu. Kontinuin hori ematen da, behar bada, ba, denbora jakin batean. Ez da momentu batetik besterako kontuan, aipatzen eban, bal, urte bete, bi urte, eta inkluso gehiago izan aldira, ez? Bueno, ba, horrek ematen digu, zurt, erne, baldin bagaude, alarma seinalen bitartez, ba, prebeniblea dela esatera garamatzan idea bat. Eta hau da idea funtsesko bat, errotik datorrena. Prebenitu alda. Eta horrek zedarrituko du izugarri gure egitekoa. Horrek mugatuko ditu izugarri gure eskuartze desberdinak. Egin garritasunari ekin alizateko eta determinismoetan ez jausteko. Prebeniblea da. Ez ordea predeziblea. Eta idea hori uste dut benetan importantea dela. Jakiteko guk seriekin behar diogun. Prebenitu eta eskuartu. Aldagai anitzekoa da. Aldagai pilo badaude hor, dantzan, inguruan. Eta aldagai batzu gure otzaran ditugu. Batzu nolabaiteko kontrola izan aldugu aldagai hoietaz. Baina beste aldagai batzuk beste sistema batzutan egongo dira. Hoietan gure kontrola edo gure eragina eskasa izan alda. Badago norberaren sistema, ontosistema, egoera hori pairatzen, egoera horretan, zurrunbilo horretan murgilduta dagoena. Osasun sistema beste sistema bat da eta hor beste aldagai batzuk egongo dira dantzan, tartean, familia, gizartea, laguntaldea, giza zerbitzuak, sistema ezberdinek beharko dute ikuskera bat.
Konplexua da fenomenoa, oso konplexua, eta konplexutasunari ezin zaio, ezin jako, azalkeria zerantzun. Begirada ekologiko bat behar du, begirada sistemiko bat behar du. Esaten zuen, Jonek, ez dela inoiz arrazoi baten kontua, eta hau behin da berriro gizartean, edabideetan eta abarretan tamalez, zoritxarrez, askotan, gehiegitan, entzuten dugun idea bat da. Azalpen bat eman gurean, reduzionista eta faltsua, egoera konplexu bati. Bentsat hori desmontatzeko bagara, gure inguru hurbilean, zerbait ja egin dugu. Gure lana izango da, gureari ekinda, gurea ondo egiten dugun horren zintzotasunez begira da, praktikaren gaineko gogoeta eginda, ia posible den eskuartzi integratu batera bideratuta egongo litzateken, bueno, bide bati ekitea. Baina behin puzzle horretan, atzo irudikatzen genuen puzzle horretan, gurea ondo sendotuta, ondo errotuta, gauzak ondo txukun eginda baldin baditugu. Suizioaren prebentzioa, eta hau da beste idea fundamental bat, suizioaren prebentzioa hezkuntza eremuan, zer esan nahi du, nola prebenitu? Ba, eskola osasunaren, osasun mentalaren sustatzaile izango denaren autu argi eta garbi bat eginik. Zaintzen duen eskola eraikitzera goaz, eraikitzen ari gara urteetan, balioa emanez egindakoari eta tinko eurrerantza eginez. Hortzimuga duguan, ez gara helduko hortzimugura, baina kriston bidea ingo dugu, tanta. Kriston bidea egiten ari gara ja. Bizikidetzan eta bizikidetzarako estea, azken finean hori da guk gure ikastetxetik, gure eremutik egin aldugun gauza potentena, erabakigarriena. Bizikidetzan estea, pertenentzia sentimentua nabarben landuta. Min mentalari usten badiogu deskonexinoa, min mentalarekin bat egitea, hori arrisku larrean sartuko gara. Suizida hori gorpusteko bidea, aterpea, ataria eskaintzen ari garelako. Hor badaukau guk zer esan handia. Deskonexio hori ez dadin eman, konektagarritasuna, heldulekuak izan ditzagun, zertarako, haize bolada horiek, bai alabai etoriko diren haize bolada horiek, ondo erpetuta bagaude, ondo errotuta bagaude lurrean, bueno, osto batzuk, kendu alditu, adar batzuk beha apurtu alizango ditu, baina tinko, egoteko aukera, tinko, jarraitzeko bidea izango dugu. Hoiek dira, elikatu ongarritu, urestatu behar ditugun, sustraiak. Alarma seinaleak, izugarrizko behatokia gara, pilo bat ordu eta pilo bat urte ematen dabez gugaz batera gure ikasleak, eta eurek daude erdigunean, eurek daude gure begiradapean, gure zaintzapean, beitu egizu umea esaten duguna ez dugu esan nahi, beitu, zaindu, jagon, kontuan euki, dialektikoa da, ez da estatikoa. Ebokazioaren bitarte zer gertatu dan, nola dagoen, zer uste izango duen, nola ikusten dodan, zer gorputz hizkuntza erakusten ari da. Hori da begiratzea, hori da behaketa bat egitea. Ekarri gauzak oroimenetik zentzu batera, zentzu berri bat har lezaketen egoera hortara. Hori da begiratzea. Begira lehitza horti dator. Beitu egizu. Umea esaten ustean niri amak, igual zerbeza bat hartzen egon da, umean arrastak ebilera, behitu izu umea. Zaindu eizu umea. Jagon eizu. Idea hori nik uste dut klabea dela. Komentatzen euskun atzo
oso irudi polite ez, sintonia kontu ez da joan, irrati analogiko horren bitartez frekuentzia hori batzea, sintonizatzeko, alboan egoteko. Bitu ze kasualitatea bizikazik eskaintzen duen jarduera sortan nabarmen horretan danak azten dira une batekin. Lehen hezkuntzan nire barnera begira eta bigarren hezkuntzan sintonia unea. Mindfulness esaten dena, bueno, ba guk beste izen bat ipini utzago, baina gauza bera da, eh. Nire barnera begira. Tarte bat eskiniko dautzat nire artekotasunari, bueno, patxada bat hartzeko, perspektiba hartzeko, arnaz hartzeko eta egunari hasiera potente bat eman alizateko. Sintonia alboan jartzen nauena, frekuentzia berean jartzen nauena. Laguntza eskatzearen garrantzia. Laguntza eskatzearen kontu hau elemento klabea da. Eta jakin badakigu. Jakin dakigu gure bizitzan, zenbatetan eta zenbatetan esan izan hori dutzagun gure buruari. Jo, jakin izan bane bau. Esan izango baustan. Zelan ba ez eztan esan. Zelan ba ez eustan laguntzeko eskatu. Kurioso da, paradoja da laguntzaren kontua. Laguntzen duenak bere burua ahul ikusten du, lotxatu egiten da. Alderantziz, laguntza eskatzen dioten horri, arrotasun sano bat dauka. Oiba, zer aportatzeko, zer ekarpen egiteko daukadan hemen, laguntza eskatu dit. Nola da posible hori gertatu izan da, oraindik laguntza eskatzea hain zaila izatea. Konstrukto bat delako, konstrukto kultural bat delako, ahuleziarekin lotzen dena, status quo jakin bat mantentzeko desikasi dezagun. Ikasia baldin bada hori, desikasteko sasoia garaia heldu da, aspaldi heldu zen. Jakin behar dute, denek, hezkuntza komunitate horretan, gauden horretan, denek ikasle, irakasle, guraso, edo nork, jakin behar du zein den bidea, zein den zirkuiteria laguntza eskatzeko eta laguntza eskaintzeko. Lotxaren arrezi hori apurtuz. Lotxa oztopatzailea da. Estigma oztopatzailea da. Orduen, esan dezagun, horretarako gaudela. Argi eta garbi, esan, daigun. Laguntzeko, hezkuntza komunitate bat, giza talde bat, irakasle talde bat garela. Era antolatuan, autu bat eginda. Funtzionatzen du. Minari hitz emon behar jako. Minari hitz emon behar jako. Zostera kirrinka, kirrinka, marmarka, jarraituko du, ekingo dutzo hor, bizotza, bera lehertzeraino, ez? Minari hitz emon behar jako. Da hor, sintoniaren kontua, frekuentziaren kontua, izugarrizko garrantzia dauka. Erreferentzialkotasuna, erreferentziazko pertsona horrekin, beharrezko drenaje emozional hori egin alizatea, alezek aipatzen ebezen galderak egitea, sinesgarritasunez ekiteko, laguntzeko gaitasu, non, noiz, nola, zer, minari hitza emon behar jako. Elkarrizketa txikiak bizitza salbatzen da, bez komentatzen ban, atzo, alezek, eta uste dut, honelako ideak, funtsezkoak direla, gure diskurtzo berri bat ez dakit, baina berriztatzailea bai, aurrea damateko. Eta pseudodebate eta uste lasko saiestu alizateko. Eskola babes aldagaien eraikitzaile, behin arrisku aldagaiak identifikatuta, ikusita eta horretan estrategian erabat izendatuta dituzu edenak, atalka eta eremuka, ez gaitezen horretan bakarri geratu. Ah, bai, hau edira arrisko aldagaiak, eta?
Orain da gure lana, babes aldagai bihurtu, arrisku aldagaiak identifikatuta, zedarrituta izanik, eskuartze goki batera zuzendutako, babes aldagaien eraikitzailea izango da gure eskola, gure ikastetxea. Ume batzuk beharko dute hori Udeberriko orain gure soloak behar da hemen, gure behar da hemen moduan. Ze behar bada euren etzea inpernu izan alda. Edo euren inguru inpernu izan alda. Askok eta askok, sorionez zuen lanari esker, aurkituko dute abegia, aurkituko dute aterpia eskolan. Nik uste dut hori baino gauza ederragorik, gauza gutxi egongo direla, ez? Gure lanari, gure pasiñoari lotzen den horri, ez? Mitoak, prebentzioaren oztopatzailea, mitos beteta dago kontu hau, mito txotxolo mingarriz beteta dago, eta ordua daia, soineko zahar, atza ematun duten soineko hoietaz, libratzea. Bilustu egin behar gara horretan, zarkitutako erropa oztopatzaile hoietaz, eta berriak. Jantzi, horretarako humiltasuna beharko du. Humiltasunez jokatu, da horrek emango digu bidea. Benetan, dezikaste prozesu horretan aurrera egin alizateko. Eta gero, bueno, gaur, buru belarri zartuko garen gai honetan, protokoloa, estrategia, hori xehetzen adituko gara. Uste dugu erraminta tresna potente bat egin dugula, benetan sendoa izan arren, sendoa izan behar zuen, autoformaziorako, norberaren ezagutzarako gu geu, gutariko bakoitza honen inguruan jazteko, taizuz, jazteko aukera ematen duen tresna izateaz aparte, ikastetxe bakoitzak bere planak, bere norbanako planak, ikasle jakin batzuia txikitituako norbanako plan hoiek, ba egiteko tresna orientatzailea da. Bai. Hau nahi nabe nolabait zubilan moduan aurkeztu, atzoko eta gaurko saioa batzen duena, eta ja aurrera ekingo diogu, ba, ja atal desberdinekin.